Atzo bertan aurkeztu zuen gobernu zentralak, estatuaren abokatuak, atzo bertan aurkeztu zuen ertzaintzaren opearen aurkako errekursua. Errekurso kontentziosoa izan zen, eta errekurso horretan besteak beste eskatzen du deialdiari eten egitea, deialdiak etena egin behar duela, eta beraz, tramitazioak ez duela aurrera egin behar, ez duela jarraitu behar, harik eta auzitegiak kontrakoa erabaki arte. Notizia berria, atzo arratsaldekoa. Honek erakusten ematen du argi eta garbi, Alderdi Popularrak Euskadin hainbat aldiz, azken asteotan egindako iragarpen guztiak, esanez, beraiek arduratuko zirela gai honetaz, beraiek joango zirela Madrilera eta konbentzituko zituztela errekurso hori aurkeztu ez dezaten, zertan gelditu diren horiek guztiak. Argi dago, Madrilen planteamendu burokratiko bat nagusitu dela, Madrilgo gobernuaren jardun politikoan burokratismoa dela nagusi, funtzionarioak direla agintzen dutenak eta impulso politikorik, eragin politikorik ez dagoela ezertarako, eta Euskadiko Alderdi Popularreko buruzagiek ez daukatela bat ere eraginik edo ahalmenik influentziarik izateko.